Ongi etorri, Ibai Sueskun, Errigorako kide, partaide, auzolan kide sustatzaile. Haupa. Eta zerbait gehiago igual, gero kontatuko dugu. Ikusiko. Bai, eta ongi etorri Imanol Larrea, Soziolinguistika Klusterreko kidea, ongi esan dut? Bai, oso nahi. Batzutan hitz berri hauek pixkak, bueno, berri niretzako, pixkak kostatzen zaizkit. Ba, bueno, ez dakit, hemen autobus geltoki zarrean elkartu gara, Geltokia deitzen den programa honetara. Sekula egon zarete Iruñako autobus geltoki zarrean? Bai, tokatu zaigu. Bai, niri askotan tokatu zaigu. Ba, kontua da, geltoki hau beti izan dela elkargune bat. Elkargune izateaz gain, gelditzeko une bat izan da, eta elkargune izan da, eta gelditzeko tokia izan da, ba, solaserako, gogoetatarako espazio interesgarri bat izan da. Hemen atzean kafetegi bat daukagu, baina garai batean ere hala bazen, eta zenbat gogoeta egingo ziren ez ezagunen eta ezagunen artean. Ba, hori da gaur egingo duguna, gogoeta bat partekatu gai zehatz baten inguruan. Beti esperientzia zehatzak hartzen ditugu gaitzat, eta hortik hausnarketak zabaldu egingo ditugu. Eta esperientzia zehatza gaur egun Errigorako esperientzia daukagu. Errigora lotzen dugu euskararekin, edo euskeraren sustapenarekin, lotzen dugu elikadura burujabetzarekin, lotzen dugu kohesio sozialarekin, auzolanarekin, adibidez. Beraz, hurbildu ginen, Errigorako protagonistak elkarrizketatzera, eta bideotxo bat grabatu genuen. Nik zera proposatzen dizuet, bideo hori ikusi, eta poliki-poliki bideo horretatik ateratzen diren jakintza horietatik gogoetak zabaltzea. Zer iruditzen zaizue? Ba, goazen lehenbiziko bideoa ikusi. Ba, ehundaka nekazari dira Errigorako produktu eta ekoizleen atzean daudenak, baina hori ez da horrela izan, ez, 10 urte hauetan. Errigoraren hastapenetan gu izan ginen ekoizle bila joan behar izan ginenak, ez, gogoratzen nola duela 10 urte, ibili ginen atez ate, Nafarroalde eta erdialdeko ekoizleak bilatu nahian, baina aldi berean bai harritu gintuen onerako ikustea nola proiektuaren aurkezpena berak zeharrera ona izan zuen nekazari eta ekoizleengan. Gaur da eguna non esan dezakegu ekoizleak beraiek direla Errigoraren proiektuaren atea jotzen dutena. Eta noski, hemen onuradun zuzenak direnak nekazariak dira, 100 nekazari daude Errigorako produktuen atzean. Errigoraren eskatzaile fidel horiei esker, bai, urtetik urtera gero eta produktu gehiago banatzen dira. Eta horrek ere laguntzen die nekazariei uztak ongi antolatzen, urtero ere gero eta produktu gehiago lantzen. Eta ikusten dugu nola elikadura burujabetzaren norabide horretan ere bide egokitik goazela eta zalantzari gabe sortu dugula nekazari familia handi eta eder bat. Tira, nik eduki, ez dakit nola esan, gogo eta eduki horietara sartu baino lehen gustatuko litzaidakena Ibai da, hemen kutxa batzuetaz ari zarete, edo ari gara, baino ikusentzule edo entzuleak uler dezan, zer da kutxa horietan sartzen dena, zer topatzen dugu kutxa horietan? Bai, kutxa horietan ikusiko guna dira Nafarroalde eta erdialdeko produktuak, bai olioa, bai kontserbak, ardoa, gozoak ere, egon badaudelako gozo etxeak edo gozo egiten duten etxeak, eta hori da azken finean guk eramango duguna gure etxetara, baina holako ekintza txiki batekin, bai kutxa erostearekin, asko mugitzen dugu, mugitzen dugu euskera, mugitzen dugu elikadura burujabetza, mugitzen dugu auzolana, mugitzen ditu baloreak, eta gero sakonduko dugu, baina bakoitzak, alor bakoitzak badauka bere letra txikia, eta letra txiki hori da garrantzitsuena guretzako. Sartuko gara, gai guzti horietan, auzolanak daukan garrantzia, baina gustatuko litzaidakena da, inporta ez bazaizue, kutxa hori azkenean ekoizlea eta bezeroaren arteko salerosketa bitarteko bat da. gero salerosketa horrekin zer bilatzen den sakonduko dugu. Hau esaten dut, Imanol, zu bezeroa zarelako, ezta? Bai. Izan naiz, bezero, eta bai. Kutxak egia esan da, ez dakit, bada horrelako sorpresa puntu batero badauka. Nik adibidez, ahaztu ere erraz egiten dut zer eskatuta neukan, orduan, gero sorpresa izaten da, ezta? Eta beti ere produktu edarrak izaten dira, bai. Eta zentzu horretan, esan dugu, ba, kutxa badator, bezeroak hartzen du, baina jasotzen du elkarlan baten ondorio. Ondorio hori da auzolana, ez? Edo, hobeki esan da, gertaera auzolana da, ondorioa da, bezeroak jasotzen duena. Zergatik auzolanean? Zergatik, bueno, guargi genaukan ez, proiektua martxan edo abiatu genuenean, hiru oinarri sendo behar zituela, ez, eta esaten zikusia dauka, ez, elikaura jabetzak euskararekin, ez, edo ze harreman dauka kontserba batek edo esparra batek euskararekin. Eta esan nuen, bai, goazen defizit hori indargune bilakatzera, ez, zergatik ez dugu sustatuko Nafarreko alderdialdeko produktuak bikainak direla, eta hemen daukagulako Euskal Herrian daukagulako baratzarik garrantzitsuena, ez, euskararekin. Eta, bueno, banatzen baitugu edo saltzen baitugu produktu horiek, gaineraz, euskararen etiketa hori eraman dezala. Ez bakarrik etiketa produktuan, baizik eta atzean dagoen guztia, euskara planak, bestelako hizkuntzari begirunea, eta bar, eta bar. Eta bizuta horiek hartuta, esan genuen, nolako tasuna, ez? Nola egingo dugu hau? Bueno, auzolana da, gure arbasoek, gure atzekoek erabilizan zuten nolakotasun bat eta ikusten genuen posible zela. Zergatik posible, ere ikusten genuelako herri bitartekaritza moduko bat ere plazaratu genezakelako. Herriak bolondresen bitartez beren txiki edo ale hori jarrita asko egin genezakelako. Eta ikusten genuen auzolana balio erantzia zeukala proiektua. Nik uste, hizkuntza gutxitua da gurea, ondoan hizkuntza hegemonikoa handiak dauzkana, eta uste dut, beste erremediorik ez zaigula geratzen, ezta? Metodo hegemonikoak erabilita ez gara iritsiko gurea indartzera, beraz, bestelako metodoak erabili behar ditugu, eta horretarako baditugu zenbait baliabide, ezta? Gure aurretik zeudenak eta berriak ere asmatu behar ditugu, baina nik uste dut, auzolanarena badela horietako baliabide bat, ezta? Aprobetxatu dezakeguna, eta badan ikuste dut gainera, ez dakit, hiztunei edo hiztun komunitatera, osea, euskararen komunitatera hurbildu nahi duten entzat ere gauza positibo bat, ezta? Zerbait eskaintzen ari gara, hori gaztelaniaz ez du aurkituko beste inun, ezta? Milioi bat gauza aurkituko ditu gaztelaniaz, baina esperientzia hau, adibidez, euskarari eskez bizia izango du, ezta? Beste zenbait bezalaxe. Imanol, zentzu hortan zuek ikerketari asko eman diozue, hizkuntzaren azterketa eta ikerketari. Ohikoa izaten da Euskal Herrian gaurko egoera, esaten da, garai batean, baino hobea dela zentzu askotan. Auzolana izan da tresna bat, nolabait ere artikulazio modu hori, kohesio soziala ordezkatzen duen eta gobernantza eredu interesgarriak eskaintzen dituen eredu hori ohikoa izan da sustapenean? Ba, adibidez, aktibazioaren, herritarren aktibazioaren inguruan eta egin izan ditugu proiektuak, eta hor ikusten dugu bideetariko bat edo hori dela, euskara biziberritzeko, edo mugimendu horretan herritarren parte hartzea, hiztunen parte hartzea behar dugu, eta hor aktibatu egin behar dira, aktibazio horretan ezinbestekoa da, hori jerarkia handietatik eta ezin da egin, hori auzolanetik edo horizontaltasun batetik egin behar da. Bai, eta ikusten genuen horre, euskaldunok eta pertsonok oro harre mugitzen gara sentimenduegatik mugitzen gara, ez, eta nolakotasun batek ematen dizu sentimenduen ez pilaketa bat, loratze bat, komunidadearen parte sentitze hori, ez, sentimendu de pertenentzia esaten den hori. Ordune horrek balio erantzi bat ematen dio, eta gainera zerbait sinisten duzunean zurea dela, zu parte hartzen zula, hor askoz ere indar gehiago jartzen duzu, ez, eta nik uste dute herriaren proiektu bat dela, eta herritarrok garatzen duguna, ez. Azken atal bat urrengo bideora joan aurretik labur-labur, baino auzolana lurren lanarekin, nekazaritzarekin oso lotua egon den praktika eta usadio bat izan da Euskal Herri guztian. Erdaldun askok auzolan hitza erabiltzen dute, hortaz aritzeko. Labur-laburri bai, zein da ager horren edo espazio horren errealitatea lehen sektoreari dagokionez? Ba, lehen sektoreari dagokionean ez da realitate polita, esan dezakegu, realitate gordina da. Eta, bueno, askotan kontrakorriente edo ez, uraren kontra, igeri egitea tokatzen zaigu. Zergatik, bestelako ereduak sustatzen dilako, monokultiboak sustatzen dilako, agroekologia ez duenean balorean jartzen, nekazari txikiak kontutan hartzen ez dituenean, orduan, bueno, ez da egoera polita, baina uste dugu, olako proiektu batekin, bestelako eredu batzu posible direla erakusten dugu, ez? Bestelako bitartekari batzuk, bestelako lanketa bat lurrarekiko, bestelako ikuspegi bat gurizkuntzarekiko, eta bereziki errespetu bat lurra arekiko, ez? Orduan, bueno, poliki-poliki uste du, aurra pausuak ematen ari direla, baina ere uste dugu Errigorak ez duela mundua salbatuko. Errigora adibide bat da bakarrik, baina, bueno, adibide txikiekin mundu aldatu daiteke, ez? Bagoazen pauso txikiekin, urrengo bideora, eta jarraituko dugu oraindik ere. Ea, asmatzen dudan, bai, hementxe. Bai, auzolana esan baldin badugu Errigorako ardatz nagusietariko bat dela, euskara izango zen bigarren zutabe hori, bai. Errigora jaio zenean 3 ardatz nagusirekin jaio zen, auzolana ariketa sustatzearena, euskara lagundu, babestu, sustatu eta normalizatze norabide horretan aurrera pausoak emateko. Eta 3. ardatza izango litzateke elikadura burujabetza, bai, orduan esan dezakegu euskara dela proiektuari zentzua ematen diona. Horregatik, ez, Euskarari puzka kanpaina honetan, saski bakoitzaren 25% bideratzen dugu zuzenean euskalgintzara. Bai, hau da, saski bakoitzaren 25% bere osotasunean, zuzenean euskalgintzara bideratzen da. Aika, ikastolen elkartea sortzen eta azken urteetan agerraldia proiektuaren bidez. Bai, ezin da ulertu Errigora euskararik gabe, eta nik uste dut gaur egun esan dezakegula euskara edo Nafarroalde eta erdialdeko euskalgintza Errigorarik gabe ere kostatzen dela, ez, ulertzea, baina, bueno, badakigu aurrera pauso handiak eman direla, baina oraindik asko dagoela egiteko, eta zorionez, agerraldia proiektua berak ere indar hartzen ari du, gero eta herri gehiagoetan antolatzen ari dira jarduera desberdinak, euskararen normalizaziorako ahaleginak ere ematen ari dira, eta bueno, euskara eta Errigora eskutik oso lotuta doaz, bai. Euskara eta Errigora, euskara eta agerra oso lotuta dijoaz, eskutik, ala diozue, eduki horietan sartu baino lehen zein da errealitate soziolinguistikoa? Hain zuzen ere, eremu horretaz hitz egiten ari bagara, egun. Bueno, nik ez dut horko realitatea sakon ezagutzen, ez da, baina alde batetik daukagu presentzia soziala edo historian zehar gutxitzen joan zena edo, eta azkenengo hamarkadetan nola baiteko biziberritzean edo murgilduta gaude, ez da. Seguruenez, askok nahi baino motelago biziberritze prozesuan, orokorrean esango nuke, eta lurralde horretan ere bai, baina beste alde batetik, aipatu izan da, ez da, periferiaren indarra eta, osea, ideia interesgarria da hori ere, oso ekimen interesgarriak eta agian beste leku batzuetatik sortzen ari ez diren ekimenak ikusten ari gara hortik, ez da, beraz ikusten da, badela hor indar bat herritarrena. Esango nuke hor ezinbestekoa dela goitik berako indarra, kasu horretan erakundeetatik eta oso gutxi datorrena, aldeko horik oso gutxi behintzat, eta batez ere behetik gorakoa aprobetxatu beharra, ez da. Sustatze horretan, Ibai, hitz egiten duzue kutxen 25% bideratzen dela euskara sustatze proiektuetara, egitasmoetara, ez? Jarde ezagun adibide praktikoren bat jendeak ulertu dezan. Hortaz hitz egiten ari garenean, zertaz hitz egiten ari gara zehazki? Bai, bueno, Errigora martxan jarri honean kutsene salmentarekin edo kutsene banaketarekin 25% doa, ez? Baina 25% zer da, ez? Eta ikusten genuen ez hasieratik bazirela 3 eragile nagusi Nafarreko hego eta erdialdean, bazila ikaston elkartea, bazen sortzen eta bazen Aika, ez? Eta baina hauek ez eragile hauek basakulako lan egin izan dute urteetan zehar zonaldean, eta ikusten genuena zen beraiek lantzen zutena zela alfabetatze eremuak edo ezagutzaren eremu hori sustatzea, ez? Eta osaten genuen goazen laguntzera, ez? Beti daude beharrak, behar ekonomikoak, behar sozialak, behar harreman beharrak, eta horra bideratzen hasi ginen ez kutxen salmentatik eratorritako dirua. Baina ikusi genuen oso ongi zegoela hori eta lagundu behar genuela hori, baina haratago joan behar ginela, ez? Haratago zergatik, zen ikusten genuen alfabetatze eremuetatik aparte, bai, gure aurrak, gure helduak ateratzen direnean eskoletatik, ikastoetatik, euskaltegietatik, behar ezberdinak agertzen zirela, ez? Eta horretarako sortu genuen agerraldi egitasmoa, eta dedikatzen gara euskara egunak antolatzera, euskara planak garatzera, kulturrekimenak zabaltzera, baina bereziki saretzera, ez? Bertakoekin egotera eta beraien beharrei edo beraien beharrak asetuko dituen zerbait martxan jartzera. Hau da, ez dakit, herri baforan adibidez, ikusten badute, ez dagoela umentzako aisialdi esparrurik, goazen hori bermatzera, ez? Orduan horrelakoak ateratzen dira, ez adibidez orain txertan daukagu proiektu bat jolastekekin, ludotekekin, eta 300 aurre inguru dabiltza horretan, eta, bueno, baude 17, 18 herritan daude jolasteka horiek, ez? Orduan, ahalbidetzen dugu nola baiteko, aisia, umeek garatu alitzatea euskaraz, hori adibide bat da, baina baude 10 adibide, baina bereziki guri gustatzen zaiguna da bertako jendearekin egotea, bertakoek erabakitzea zeintzuk diren ekimen eraginkorrenak euskara bultzatzeko, euskara sustatzeko eta euskara maitatzeko. Garbi dago denak daukala garrantzia, baina agian egun euskal edo euskararen berritze eta bizitze prozesu horretan erabilerak hartu du zentralidadea, ez? Bai, hori ezinbestekoa da, ez da, hizkuntza batek ez du zentzurik inork ez badu erabiltzen, ez da? Ordan behar du jendea erabiltzen duena, dakiena erabiltzen eta erabiltzen duena. Hori gainera, alkarrekin lotuta dago, ikasten baduzu ere, ez baduzu erabiltzen ahaztu egiten zaizu, eta ikastea zaila da, ez baduzu erabiltzen, ez da? Ordan horretarako guneak sortu behar dira, eta horretan ari zarete, ez da, jendea ja dabilena animatzen, eta ikasten dabilena animatzen, baina eta ikasi duena, ikaste prozesu horretan, gainera erabiltzeko guneak sortzen, ez da, hori gabe ez dago hizkuntzarik, ez dago. Bai, eta gero barkatu, ni gehituko nuke horre, ezagutza, erabilera, eta gero beste zutabe bat hor martxan edo planteatzen duguk, ez? Eta da, paisaia batetik, eta gero bestetik, zenolako posizionamendua daukan euskerak zonalde horretan, ez? Ikusi behar dugu, nondik gatozen, ez? Eskuinak sekulako lan egin du hor, euskera baztertua izan da, euskera residuala izan da leku askotan, eta posizionamendu hori aldatu beharra dago, eta nik uste aldatzen ari dela. Nola aldatzen da hori? Bertakoekin lan egin da, bertakoek ikusita, euskera ez dela kanpoko euskera gurea da, euskera paloteadoekin lotua dagoen zerbait da, euskera piperrak enrestratzearekin lotua da, auzolanearekin lotua da, orduan gurea zen hau zen bere ganatzera berriro ere, eta hori oso garrantzitsua da. Eta hori nola egiten da zekintzaren bitartez, ez? Adibidez gu planteatu dugu, ekoizle etxe guztietan euskera planak egitea. Zergatik, ikusten dugulako euskera normalizatu barra dagoela, zergatik ez arreta lodosa batean euskeraz egin ezin izatea, guazen hori sustatzea, zergatik rotulazioak Ablitasen euskeraz ezagertza, guazen hori sustatzea, eta horrela normaltasunez arituko gara, ez? Ikusten bada Ablitas batean, jartzen duela, monasterioek askanteko olio rota, horrek beste balio erantzi bat dauka, ez? Ordune, horrelako ekintza txikiekin lortzen dira gauza politak. Duela oso gutxi, honintzen baitak esaten zuen, uste dut nahiko sareetan, nahiko mugitu den esaldi bat, ez euskera ez dela altxor bat. Azken finean altxorrak ordetu egiten direlako, eta erabiltzen ez baldin bada euskera, orduan galduta dagoela, baina, agian altxorrak jarri beharko genituzke euskera sustatzearen norabide horretan, eta beraz gogoeta horri lotuta, nolabait ere gure landa eremua, gure nekazaritzak eskaintzen dituen altxorroiek gordetu beharrean jartzen ari dira euskera sustatzearen bidean, eta horrekin lehen sektoreari ere balio bat ematen zaio. Elikadura buru jabetza, gure elikadura lotuta hizkuntzarekin, ez? Bi modutan elikatzen gaituena. Azkenean hizkuntza behar du balio positiboak eta multzoa handi batek, gizartearen multzoa handi batek balio negatiboak erantzten badizkio eta esleitzen badizkio hizkuntzari, hizkuntza horrek ez dauka etorkizuna handirik, baina zerbait positiboarekin lotzen bada eta positiboarekin lotzeko moduak horiek dira alderdi afektiboa alde batetik eta ekonomikoa ere beste alde batetik, zergatik ez, eta horiek biak uztartzen badira, baina ederra. Noski, azkenean, hizkuntzak bere balioa duelako, komunikatzeko balio du, gizarteak aurrera egin dezan erabiltzen da, eta gizarteak aurrera egin dezan elikadura buru jabetzari erreparatu behar dio. Bi elementoiek ezinbestekoak dira, eta gainera elkarlotuta joan behar dute, eta hirugarren bideotxoa pixkat norabide horretan doa, ez? Guazen nekazariengan arreta jartzea elikadura buru jabetzaren garrantziaz. Bai, Errigorako Euskara Gipuzkoa kanpainako kutxa guztiak auzolanean egiten dira, bai? Eta auzolanean egiten direla esaten dugu, hasieratik herritarrak direlako saskioiek osatzen dituztena, eskaerak jasotzen dituztenak, saskiak banatzen eta herrietan bizilagunei ere banatzen ibiltzen direnak. Eta aurten auzolanik eta hori Ablitasen hasi genuen, 300 lagun elkartu ginen Ablitasen 6.000 saski egiteko, zehazki 6.000 egin genituen. Eta aurrerago Durangora ere iritsi ginen, beste 2.500 saski egiteko, 120 lagunetik gorako auzolan batetan bai. Orduan, saskiak osatzeko modua hori da, auzolana. Eta gaurre hasi dugu banaketa, eta banaketa ere laguntzaileen bidez egiten dugu, furgonetetan, herri-zerri, auzo-zauzo, lantegiz-lantegi, eta gaurtik eta azaroaren 27 bitarte emango dugu herrietara saskiak eramaten. Ibai, azken finean, ekimen honek eman dio nolabaiteko balio erantsi bat ekoizle edo nekazari askoren produktuei? Bai, esan baietz, askotan Euskal Herrian ez zen ezagutzen ez da arrozak ekoizten zenik hemen, olioa uste zen Andaluziatik ekartzen zela, lortu duguna da produktua eta ondorio zen ekazaria, ekoizlea balorean jartzea, eta hori oso importantea iruditzen zaigu. Oso importantea zergatik, baiek daukatelako lurrarekiko, ez dakit, topalekua beraiena lurra delako, eta esan dugun bezala lehen, lurra eta hizkuntza zutabe oso nagusiak dira, herri bat eraikitze bidean. Ordune, ildo horretatik jarraituta, ikusten duguna da produktua bera, balorean jarri dugula, baina oraindik ere asko daukagula egiteko, eta norabide egoki batean gaudela, baina martxan jarri ditugula bestelako ekimen batzuk. Demagun, kontatzeko ere badago, Bermatze Sistema Partaidetzaile bat jarri genuela martxan, zertarako ikusteko edo zaintzeko 4 balore nagusien aurrean aritzen ginela. Zen Nafarroako produktua izatea, zen euskararekiko begirune bat izatea eta euskara planak egitea, zen nekazariekiko bidezko harreman aukitzea, eta hildo horretatik jarraituta Bermatze Sistema Partaidetzaile horrek ematen diguna da ekoizleak beraiek direla bere buruaren ebaluaketak egite dituztenak, nola funtzionatzen duen produktua, gauzek, ordune hor ikusten dugu aurraposu ezberdinak eman ditugu. Nik esango nuke gainera laguntzen duela horrek ez dakit, ja gero eta biztanleria urbanoagoa ero daukagu, eta orduan zenbait estereotipo ere hausten, euskaldun askok, Euskal Herria esaten badiozu, berdea, mendiak, ez dakit zer, eukiko du buruan, eta etzaio etorriko burua euskara lotzea, ez dakit, lautada eta ezain berdearekin, ero olibondoekin lotzea. Orduan, uste dut, honek ere laguntzen duela euskaldunen arteko anistasuna, ero euskaldunak askotarikoak izan gaitezkeela, eta horrek hiztun komunitateri nolabait koesio bat edo ematen diola, eta indarra ematen diola. Bai, norabide horretan jarri genuen lehen atera denez, kontzeptu hori, agerraldiarena, zergatik agerraldia, zergatik agerraren aldia, ateratzea, ikusten genuelako saltuz agerre baterago marziela, eta agerrean ere, agerre aldundu dadin, eta gure Nafarroako agerrak badaukala zer esana. Bueno, hitz egiten ari garena azken finean Euskal Herriak aurrera egingo badu, edozein herrik bezala bere elikadura burujabetza bermatu behar duela, eta noski honek egiten duen ekarpen interesgarrienetarikoa da euskal jendartea jabe izatea agerrak gure elikadura burujabetza bermatzeko ezinbesteko papera duela. Bai, hori da, ikusten duguna da, horre, Nafarroako agerrean badaukagulako Euskal Herriko baratzarik haundiena, estentsioak berak erakusten digu, eta estentsio horretan guazen profitatzera, zergatik kontsumituko dugu edo zergatik joango gara Andaluziako olioa hartzera baldin eta hemen badaukagu, edo arroza zergatik ekarri behar dugu ez dakit nondik baldin eta hemen daukagun. Eta gero beste zera garrantzitsu bat iruditzen zaidan ala, ekoizleak beraiek ere, zergatik jarri behar dira, Ablitas, Kaskante, horren, Nafarrego aldean daudenak, Aragoiri begira edo Riosari begira, baldin eta harreman naturalak ere izan ditugun hemen. Orduan, horrek ere ahalbidetzen du Errigorak, harreman natural horiek berreskuratzea eta ez egite harremana bestelako lurraldeekin edo. Seguraski hor gainera jabetzen ariko dira, jakingo zuten batzuk beste batzuk ez, nekazariak bereziki erabiltzen dituela euskal hitz asko, jakin gabe euskeraz ari dela. Zenbat eta zenbat nekazari dauden agerrean egunero toponimiari lotuta, edo tresneriari lanabesei lotuta, edo produktu eta animalei lotuta euskeraz egiten dutela. Bai, eta nik horrek gehituko nioke gainera hizkuntza ere garapen ekonomiko-sozialarekin ere lotzearekin, ezta? Uste dut hori beharrezkoa dela eta gainera ez bakarrik industriatik egitea, ezta? Baizik eta nekazaritzatik ere hori egitea, eta badira, ez dakit, Galesen adibidez hori asko lantzen duten, ero landu nahi duten, garrantzia handia ematen diote, eta Euskal Herrian berriz esango nuke, astuxeago ero eduki dugula, agian industriak Euskal Herriaren Kantauri aldean ero daukan indarragatik, eta baina nik uste dut, hori ere errebisatu beharko genukeela, eta Errigora adibide ederra dela hori nola egin, ez da? Errigora adibide paregabea da, eta aukera ezin hobea eman digu gogo eta esparru hau zabaltzeko, baina geltoki guztietan beti gertatzen da abiatu beharra. Bakoitzak bere bidea hartuko du, eta bere bidera eramango ditu gaur hemen partekatu ditugun. Gogoetak espero dut entzuleendako ere baliogarria izana. Mila esker benetan etortzeagatik, gure geltoki honetan egoteagatik eta zuen gogoetak plazaratzeagatik. Eskerrik asko.